Joseba Lopez zorionak beste garaipen bat, egia da gutxi irabazten dezula, baina irabazten dezunen ondo egiten dezula, gogoratzen dugu Tolosan lortu zenula lehenengo garaipena aurten, gero Mallorcan ze garaipena, eta berriz ere gaur zegaman, kostau zaizu, baina berriz ere garaipena lortu duzu, egia da, ez dara Maiotik politena irabazteko, baina garaipena bai lortu duzu, zorionak, zemuz gunda gaurko guna. Mi esker, bai, Maiotonekin irabaztea nahi nun, eta, hasieran kostatu zaite ritmoa hartza, eta, Liernin gaizki pasatzen nun, baina gero badirudi azkenengo, Barbarisen betik ritmoa jarri dut, eta ritmo aldatu dutenean ez diate asko atera, eta beraka harrapatu diet, eta hemen esprinean banekien oso indartxo ningoela, eta azkarrena nintzala. Aukera ugari zenituzten gaur eta aprobetxatu dituzue, gaur esaldian sortu da, gero goraka mulu jo du, baina azkenean azkarrenaren aukera hartu duzue. Hori da, aukera asko genituen, talde indartsua ginen, eta horrela jokatu dugu. Sartu ditugu bai Gabre eta bai Nacho esaldian, gero atzetik tiraka jarri gara, mulukin aukerak goraka lasterketa horra ipintzeko, eta gero hemen behan ni nintzen azkarrena eta horrela jokatu du. Urtea amaitzen dabil, oraindik ere lehendakari txapelketako hainbat proba eratzen dira, baita ere itzuliak eta baita ere profesionalekin saiakera gehiago izango dituzu. Oraindik ere aste intentsuak eratzen zizkizu. Gelditzen zaitu urduli zen lasterketa, 8an, eta gero Luxemburg granoa profesionalekin, eta gero uste dut nire denboraldia bukatuko txat emango dudala. Ea zateatzen den. Sortean. Mi esker.